Badira 35 urte euskara batua jaio zela. Hasierako eztabaida eta gatazketatik garaile irten da, eta atzera begira jarrita gutxi dira gaur egun euskara batuaren onurak eta garaiko beharraz zalantza daukatenak. Baina bada estuegi jokatu dela eta zer hobetua badagoela uste duenik ere. Uste dut kasetaritzan eta prentsa idatzian eta ahozkoan bide handia egin duela euskara batuak. Beste aldetik literaturan ere, 70 hortan etzen euskarazko literaturaren bumarik izanen, eneiduriko euskara baturik izan ez baritz, edo batu nahirik izan ez baritz. Gero gauza baiko horoko hortan ikusten alitake hementik argi den gauza bat, hau da bazter euskalkiak gehien bat jadanik beren baitan batuak zirenak galdu direla edo bederen literaturarat eta idatzirat ez direla gehiago lehen bezala pasatu. Hasten denean, laueta margarren, horren inguruan, hasten denean zera egiten azaltzen, beste behar bat, hau da, batez ere lexiko aldetik aberastea, eta orduan sortzen dela eztabaida, ez. Hori iztabatua, hori bizkaira da, hori iztabatua, hori nafarrera da, eta holako akusazioak, eta holako salaketak ere ikusi izan ditugu, eta entzun izan ditugu, ez. Eta horrek, zer pentsatu ematen dizu, eta uste duzu, entzuten nahi zaena ez dela egia, edo ez duzu sinestu nahi zenbait argudio, ez. Ez da posible literaturaz hitz egiten nahi garelarik euskalkien, eta gainera salaketa hori beti euskalki konkretu batzuei egin izan zaie, gogoan dut Aingeru Epaltzari egin ziotena, ez. Hori nafarregia da, zure novela, edo Edorta Jimenez zenbait lan, bizkaire egia da, eta zer da nafarregia? Badago, buelta manda, badago obra gipuzkera idatzitako obrari badago? Literaturaren arazoan zer dago? Estandar horretan badagoela nahi baduzu muin bat hiztun guztion amankomuna dana, eta hori da erabiltzen dena zer guztietan, baina jakina, muin amankomun laburtu edo murritz hori ez da nahikoa literatura egiteko. Eta literatura nondik sortzen da? Literatura sortzen da, jakina, idazleengandik, baina herrialde osoan, Euskal Herri osoan bizi diren eta mintzatzen diren idazleengandik. Orduan, berezkoa da esatea batuaren erregelak eta batuaren arauak edo, neurriak errespetatuta, idazle guztiok beren euskeratik abiatuta hitz egin behar dutela eta idatzi behar dutela. Izan ere, euskarak aski leku izan behar du mintzamolde guztien kolorez janzteko. Hala, araututako egiturez gain, azken 20 urteotako erabilerak inon ez dauden beste ustezko arau batzuk ekarri ditu. Hedabideetan eta irakaskuntzan nagusitu diren molde batzuk. Baina hori ez du, behar bada, erabaki batek eragin. Behar bada, praktikak eragin du eta Gipuzko aldean baita sortu orain deitzen aldugun euskarazko literatura berri hori ere, Donostian eta Tolosan eta eskualde horietan. Euskalki baten indarrak du eraman euskalki hori batura pasatzerat. Ezin egin dezakeguna da nahastu. Kazetaritza edo irratigintza egiteko behar dugun hizkuntza zehatz, labur, ondo markatu hori, eta literatura egiteko behar dugun hizkuntza aberatsa. Eta horrek bakarrik edan dezake idazleek eta hiztunek erabilten hizkuntza orokorra horretatik. Bi gauza berezi behar ditugula eta mementoan ez ditugu berezten. Hau da, hizkuntza literarioa eta kasetari hizkuntza, orokorki. Hainbat eta hainbat liburu
Euskara batuaz idatziak direlako aitzakian kasetaritza edo kasetari hizkeran publikatzen dira. Eman dezagun, egunkarian hori aipatuko dut, idazten den bezala idazten dira nobelak ere. Eta egia da, irakurleen ganat heltzeko hizkuntza literario ahalik sinplena ere bilatzen dugula. Elkar ulertzean ikuste dut, hor lan handia eginda eta ohitu egin gara bestea, beste egin zuten, ez? Hor, literaturan planteatzen dena edo literaturan agertzen den arazoan nik uste dela ez gaela kontuatzen askotan literatura dela eta ez erregistro normala, ez? Badut lagun bat hartzen zuen, Andu Lertxondiren obra bat eta esaten zuen, unik arratsa artean, ze arraio da unik. Aize eman zenian eskua, ze demontre da aize. Amasigarrena Aidanez, Aidanez ze da, ez zuen ezer ulertzen. Gaur egunean badaki oso ongi zer den. Esan beharrik ez dago, biak herri berekoak ziren, herri berean bizi dira biak. Eta arazo hori zegoen, arazoa zer da euskalkiarena? Ez, arazoa da, literaturan herri batean badela iniziazio bat ere, iniziazio rito bat, non ikasten joaten zaren, irakurtzen duzun neurrian ikasten joaten zaren. Orduan, guri gertatzen zaiguna da batutan hiztegitara joan behar dugula, baina arazoa ez da, ez idazlearena, ez hizkuntzarena, ez bada gurea, gu bizi zen garen egoeran, eta orduan, garai batean, edo oraindik urte batzuetarako segurazko horrelako behar batzuk eduki beharko ditugu. Batzuk diote, nik ez dut irakurtzen literatura bat behartzen nagoana hiztegitara joaten. Orduan, egin behar duzuna da, Donostiako euskaran bakarrik idatzi. Baina eta Donostiako euskararekin seguru nago, Gernikakoarekin bezala, ezin duzula eleberri on bat egin. Argi dago euskal literaturarako iturririk emankorrenetakoak euskalkiak direla. Ez du hartuta baino, bere barne mundua zabal azaltzen laguntzen diolarik idazleari. Beste literaturetan ere, ageri da Albert Camusen teksto bat oso lokalizatua da. Erabiltzen ditu, pienoarek erabiltzen dituzten frantsesezko hitzak, hori normala da. Salbu, azken urteotan dogmatikoki egin dugun bezala, bereizten badugu batua eta euskalkia. Dogma hori ezabatzen ari badugu, euskalkiak naturalki sartzen dira batuan, eta batua naturalki euskalkia da ere. Hori gazteleak aspaldi egina dauka, ez? Eta hemengo idazle, irakurle batek ere badaki bere girotxo batzuk Argentineraz, Mexiko nola esaten den ez dakiz zer, hau da, ahalegindu da bere hizkuntzan zera egiten, formatzen eta aberastasun bat lortzen. Euskara nik uste dut bidean gaudela. Uste dut asko egin dela, nik gogoan dut adibidez, narrazioak, ni orduan formazio garai hortan dengoen, eta Sarrimendiaren narrazioak asko kostatu zitzaidan, hitz pilo bat azpimarratu nituen. Gaur egunean hitz horiek askoz normalagoa dira. Gaur egunean hasten ari den, irakurtzen hasten den batek askoz ere errazago ulertzen ditu guk irakurri genuenean baino, ez? Orduan badago nik uste dut aurrerapen nabarmen bat euskara batu horren barruan eta kolore emate horren barruan, ez? Askotan esatarako, guk aipatu egiten da, batez bere Gipuzkoa inguruan eta erdialdeko dialektuaren gainean eraikitako hizkuntza dela eta beraiek hori erabiltzen dutela, baina nik uste dut zentzun batean normala dela, beraiek hangoak direlako. Orduan, bizkaitarroz egin behar dugu, beraiek beste eleberri on idatzi, eta orduan bai eberastuko dugu literatur euskara hori gure ekarpenekin. Eta berdin egingo dute ekialdekoek. Euskara batua sarea balitz, sare hortan edo zer sartzen alitake. Eta uste dut alde hortaik dela ere euskara batua biziko eta euskara biziko da euskalkiak bere ganatuz, irentsiz. Bere izi gabe, azken batean bere izi gabe euskara batua deitzen duguna eta euskalkia. Eta hori ez bada egiten, eniduriko euskara geldituko da funtzionala, estandarizatua, eta geldituko da pixka bat abarrik ez duen arbola bezala,